Atsedena. Kirolean hitz honek garrantzi handia du. Nekeaz eta errekuperazioaz hitz egin izan dugu atal honetan. Gaurkoan, horren barruan, atsedenak duen garrantzian zentratuko gara. Entrenamenduaren zati garrantzitsua da atsedena. Atsedenaren garrantzia eta neke mota bakoitzak behar duen errekuperazio motak azalduko dizkigu Iñaki Arratibelek. Nekeak suposatzen duena da gastu bat. Eta nekea sortzea lan mota konkretu bat ongatik. Ez da berdin intensitate altutan ibiltzea eta normalean intensitate altuko nekeak edo esfortzuak esate bateako izango litzake iraupen gutxikoak, motzakoak, eta berriz nekea sortzen denean intensitate ertainetatik bera normalean izaten dira iraupen luzeko nekeak. Orduan, normalean intensitate altua denean gainkarga muskular batzuk daude, lehen komentatu bezala muskulo batzuk, proteina txiki batzuk, uskurdura sortzen duten proteina horiek hautsi egin daitezke, sortzen da ondoko sustantzia asko, horrek du, guk anaerobikoki erretzen dugunean agertzen da azidosi bat, pH asko jaisten da zelulan, laktatoa, jendeak esatuko duen laktatoa pilatzen dijoa, amoniako asko pilatzen da, horiek danak esate bateko eta komatxoen artean zelula pozoindu egiten du. Orduan, hortan behar duguna da, ez tegu esate bateko erregai asko gastatzen, oso iraupen motxa dalako. Orduan, gure glukogenoa gastatzen dut ze, baino ez da gehiegi behar. Baino bai, behar duguna, errekuperazio hortan behar duguna da, kanporatu muskuluetatik bidali eta gero gorputzetik kanporatu sortzen diren sustantzi guzti horiek. Bestalden, iraupen luzeko eta intentsitate ertaina bajuetakoak. Hor, ez dugu ia ezer zehose bai, baina ez dugu gauz asko pilatzen. Laktatoa ez da pilatzen, oso gutxi pilatzen da, orduan pH-a ez da asko jaisten, eta naiz planteatzen leheno esan dudaren paralelo jartzeko, baina aldi berean egiten egiana da gasolina asko erretzen. Gure erregaia agortzen dijoa. Adibide modu batean. Gu da muskulu barruan, ia ze intensidade jutegean, baina gure almena hori egiteko. 2 ordutik orako esfortzu baten, guk muskuluan daukagu ia glukogeno, glukosa guztia, agortu egin da. Orduan ja, 2 kontzeptu hori bai berreskuratu behar du, bestela urrungo unen ez dugu ezeringo, eta bigarrena, nolabai planteatu beharko litzake zer egin bitartean iraupena gehiago baldin bada. Pentsatzezu, maratoia 2 ordutan gutxik iteuela, oraingoz ia batek, baino bai 2 ordu terdi, 3 ordutara, 3 ordu terdi jendea juten denean, nolabait tartean zehose sartu beharko da, zergatik bestela gasolinik gabe gatuko gea. Orduan, errekuperazioa batzentzat eta besteantzat, naiz orokorrean bientzat errekuperazioa izan behar duen, kontzeptuak oso ezberdinak dira. Eta hori garbi planteatu behar da. Jakin egin behar da. Atseden garaian, atsedena nola hartu jakitea garrantzitsua da. Atseden hartzeko modu ezberdinak daude. Egiten dugun jardueraren arabera, atsedena noiz eta nola hartzen dugun kontuan izan beharreko aspektua da. Atseden hartzea da muskuloai erlajazio bat eman. Baina aldi berean, tresna jarri behar dira, lehen aipatu ditudan aldaketa guzti horiek, gorputzean gertatzen diren edo sustantzi batzuen pilaketa edo nolabait agortze bat, hori ere errekuperatzea. Atseden ez da bakarrik etzan da gelditzen naiz, errekuperatzen naizen. Badao moduak hobeto errekuperatzeko. Adibidez, intensitate altuko entrenamentu bat egiten denean, eta esan duen bezala sustantzi pilatzen dira, modu egokiena errekuperatzen hasteko da nolabait intensitate bajuko ariketa batekin jarraitzea. Pixkatu lertzen duguna, esprinak, intensitate altuta, hobe da nolabait trote batzuk, korri suabe minutu batzutan, erlajazioko ariketa batzuk egin. Hori da sistema bat. Beste kasuan, iraupen luzekon batean, igual, zehosegillo askatzia korritia, ez du merezi, ez daukarako zentzu gehiagirik alde hortatik, baina bai behar duna da nola denbora askon muskula uskurtzen egondan, eta aurra gertzen dien kontrakturak, muskula laburtzen dijoa, hortarako behar dana da luzaketa batzuk egin, horrekin hasi beharko litzake. Gero, kasu baten eta bestean ikusi beharkoa, adibidez, masaje bat behar dan, edo
hotza jarri beharko litzaken puntu batzutan hor gertatu dien inflamazioak eta gogortasunak askatzen juteko, gero agian beharko litzake nolabait masajen bat, eta gero bai, atsedena da, atsedena hartzea. Ez ibili, adibidez oso tipikoa izaten da, txirrindulari batez ere, hankak oso beti erabilita eta oso kargatuta dituztenek ezin dute denbora asko zutik egon. Edo zen gauzengatik, familia etortzen delako telea. Edo periodistak etortzen diela aldizkari batetik, edo telebista batetik, eta elkarrizketa egin nahi diotela. Zutik egoten bali bada, ez baldin badu atxeden hartzen, orduan ez du errekuperazioa. Errekuperazioa atzeratzen nahi da, motetzen nahi da. Orduan, gauz guzti horiek errekuperazioan kontuan hartu behar dira. Atxeden hartzeko tartearen iraupena, hainbat faktoreren araberakoa izaten da. Iñaki Arratibelek azaldu digu, atsedenaldi tartearen iraupena zeren arabera izan behar dugun kontuan. Persona batek lan egiten balin badu, bi, hiru, lau ordutan, korrika dalako edo biziketan dalako, behar duna da bere errekuperazioa. Denbora luzean, lo egin behar da, atsedena luze hartu behar da. Esprinak egin duen persona batek, egin baldin baditu hasiera baten, nolabait esan duen bezala, erlajazioko prozesuak, trote pixkat gauza kanporatzeko eta bar, bere errekuperazioa kasu hortan ez da oso luzea izan behar. Sustantzia gaina, gastatzen diren sustantziak bere denbora daukate. Adibidez, sprint minutu bateko, esan dezagun, sprint batean. Gastatzen dena, normalean, 15 minutun, 30 minutun errekuperatzen dira. Behin glukosa guztia gastatu deuna eta berriz jateko behar duna jateko fase hori, gehi gorputzak asimilatzea, gehi muskulora iristea. Eta normalean 8 ordu behar dira berriro muskuloa ondo betetzeko. Orduan, bai intentsitate bakoitzak bere iraupena behar du. Atsedena nola hartzen den eta atseden garaian zer egin behar den jakitea ere ezinbestekoa da. Atseden mota izan behar du. Errekuperatu gastatuana edo kanporatu pilatu zaiguna. Edo bilak batea. Nola baita hasiera baten hasi trote batzuk eta bar, betiko galdera, errekuperazioa, eta gut ditzen duen aktiboa edo pasiboa. Nik orokorrean aktiboa. Interesatzen zaiguna da, muskuloan, zeluletan pilatu dien sustantzia kanporatzea, eta hori nolabait indartzen dugu, odol gehiago bialtzen dugunean, intentsitate moderatu batean mugitzen garenean, erresago kanporatzen dira. Hortik aurrea, atsedena. Eta atsedena esan edu, eserita, albalin bada askotan hankak goraka, edo etzan da lo egin. Lo behar da egitea. Tarte hortan, aprobetxatu, bukatu eta lo egiterako, nolabait, jateko, jan behar dian sustantziak, ez, alhandu da, pasta, arroza, olako hausak, glukosa berreskuratzeko, normalean ensaladak eta olako gomendatzen ditugu, hortik elektrolitoak eta vitaminak eta errekuperatzen direlako, eta gastuaren arabera kasu batzuetan baita ere orduan aprobetxatu beharko litzake pixkat proteina batzuk, haragi pixkat, edo arraia, edo berreskuratzeko. Orduan, izango litzake lehenengo fasea, erlajazioa, trote, olako lan aerobiko pixkat errekuperatzeko, bigarrena elikadura eta hirugarrena aldo egitea. Atseden hartzea zaritu gara azken atalean. Entrenamenduaren aspektu honetan sakondu dugu. Hurrengo atalean esfortzu probari jarriko diogu arreta. Judoa borroka kilo soila baino zerbait gehiago dela ikusiko dugu gaurkoan. Horretarako Tolosako judo taldearen entrenamendu batean murgilduko gara. Oskar Gibelaldek urteak damakizki Tolosan judo mundua sustatzen. Bere izango dugu gidalagun kirola ezagutzeko garaian. Judoaren jatorritik hasita. Judoa Japonitik etorri da, hasieran jiu-jitsu arte marziala zen, eta hortik pixkat aldatu zen judoa da. Judoa da, batzuk esatu dute dela arte marziala, baina guk holaxe ez dugu holaxe ikusten. Guk ikusten dugu burruka kirola bezala. Hortako ariketa asko egiten ditugu, ariketa fisiko asko egiten ditugu, lurrekoak, zutikoak, indarra, resistentzia, helburua burrukan ondo hiltzeko.
Burrukak oso gogorrak dienez, fizikoki oso ondo egon behar gea. Baita ere, giltzak ondo egiteko teknika asko ikasi behar dugu. Eta fisiko ona hartzen dugunean eta teknika ona hartzen dugunean, orduan guk daukagun helburua ondo egiteko aukera daukagu. Eta hori da burrukak ondo egitea. Judoa Tolosan nuen dela 40 bat urteola etorri zan. Hasi zien Larramendi ondoan, Arramele ondoan, gero leku askotan egon gea, eta ben gabe Usagaren kirolegian, kriston tatamian, eta oso guztua gaudenen. Tolosan gaure gutxi da bera, 160 judoka, eta dauzkagu 5 talde. Lehendabiziko taldea izaten da 5, 6, 7 urtekoak, bigarrena 7, 8, 9 urtekoak, hirugarrena 9, 10, 11, eta laugarrena 12, 13, 14, 15 baita ere, eta azkenekoa, hemen daudenak, 15-tik aurrea. Helduak 40 urtekoak, 45. Neska baude, baina mutilak askoz gehiago. Oan dela 10 urte arte hola gutxi da, ez zan erdia, baina ia nesken kupurua ia egiten zan erdiaino. Oan berri do jetxia, neskena, baina baita bezakit, igual egon goria 125 hola neska klubean. Judoa nola praktikatzen den ere azaldu digu Oskarrek. Gorputz atal guztiak lantzen dira kirolau praktikatzean. Mailaz maila, kolore ezberdinetako gerrikoak eskuratzen dira. Hasieran fisikoki jarri behar oso ondo eta teknikoki ere bai. Gero dator burrukak. Judoko burrukak azten geha zutik, eta helburua da hartzea besteari eta lurrea botatzea. Gero lurren gaurenean ite baukagu hiru gauza. Gauza bat da immobilizatzea, lurreko giltza batekin hartu, eta bea 20 segundo egoten bada lurren hortik atea gabe, iragazten dugu konbatean. Beste forma da lepu hartu eta estrangulatzea. Baukagu, eta hola 2 golpe ematen baditu, horrek esan nahi du galdu dula konbatea. Eta baita ere, besoak pusatzea, ukal ondoa, arrebes egitea. Eta baita ere, egiten badezu, besteak, 2 golpe emango ditu, eta galdu du konbatea. Zutik, baita ere, botatzen duzunean giltza bat lurrea, segun nola botatzen duzun jendea lurrea, puntuk ematen dizkizue. Ipurdiz, ehortzen bali mazia ez du ezertako balio. Pixkat, bizkarra ikutzen bali madu, erdi puntua dauka, 5 puntua adibidez, gero zeharka edortzen bali mazia, baina fuerte, 7 puntu, eta ipon, da, konbate irazten duzunean, da bizkarre segortzen bali mazia erabat, eta fuerte. Eta juda hori da, burruka egiten da, zutik eta lurrean, dena batean. Judo azten gaenean, azten gea gerriko txurikin. Gero daude 7 gerrikoak, eta 7 gerriko horiek daukate bede erdia. Adibidez, txuria, gero txuri horia laranja, berdea, berde urdina, marroia eta beltza. Gutxi da 15 urtekin marroia lortzen da. Eta marroia direnean, gaztek marroia direnean, egin behar dute kurtsio batzuk, eta erakutsi behar dute dakitela gerriko beltza ezateko giltzak. Baita ere, egite daukate konpetizio bat puntuk lortzeko. Eta puntuk lortzen dituztenen egiten dute esamin bat. Namatzagu 6 urte, gerriko beltza esaminak Tolosan egiten diela. Euskal Federazioak etortzen da hemen Tolosa da, eta hemen tribunal batekin jendeari esamina egiten diote gerriko beltza ezateko. Fizikoki, oki behar da koordinazioa asko, flexibilitatea eta indarra. Hemen lortu behar dena da, zu daukazun pisu gutxien, baina moitzea pisu asko. Balin bazea oso handia eta moitzen balin bazu pisu asko, baina moitu behar da oso azkar pisua. Ez du ezartako balio hemen izatea oso indartsua, ez badezu pisu hori azkar moitzen. Horren hemen bilatzen duguna da, indar asko edukitzea, baina askartu zenakin. Askotan ikusten dugu judoka oso onak dienak entrenatzen,
baina gero konpetizioan ez dira hainbeste hain ondo ibiltzen. Gero arrebes baita ere, entrenamenduan batzuk ez dira dena ematen dute erdipurdi ibiltzen diela, baina gero konpetizioan igotzen dira eta borrokatzen dute oso ondo. Orduan burua oso garrantzitsua da. Usabal kiroldegian judoa praktikatzeko gune aparta dago. Bertan, aurrak aritzen dira lehenengo kirola nola egiten den ikasi eta praktikatzen. Ondoren, helduen txanda izaten da. Aurrekin hasi eta helduen ganaino nola lan egiten den ikusiko dugu. Azten gira txikikin. Eta txikikin egiten duguna da, hasieran ikasi lurrean ibiltzen. Lurretik txiri bueltak egiten. Saltoak, gauz asko. Eta konfiantza hartzen dutenean, bere gorputzataz konfiantza hartzen dutenean, azten gehiagia olako ariketak baita zutik egiten. Eta pixkanaka dena hori egiten dugunean burrukak egiten. Baina, eta hori segun zehadinean, gero, bigarren taldean egiten ditugu burruka gehiago, giltza zailagoak, eta olako gauzak, ez da? Eta hori marroi arte. Segun ze gerrikoak daten, segun ze adina daukaten, giltza zailagoak egiten dituzte eta ariketa zailagoak. Baina, gero baita ere, maila handian artean, dauzkagu bi judoka mota. Batzuk nahi dutenak judo egin, eta nahi dutenak gerriko beltza izan, edo kirola bakarrik egin. Baina beste batzuk konpetitzen dutenak. Orduan, horien artean moldatu behar gea. Batzuk entrenatzen dute konpetidore bezala, baina ez dute konpetitzen. Eta beste batzuk konpetitzen dute. Asko dabiltzen dugu korrika eta gimnasioa. Korrika eta gimnasioa, eta gero, hemen dago probada fisikoa, astean 2 egun, 3 egunetan jartzen dutena, prestakuntza fisikoa. Konpetidorei, hemen daukaguna ez da normala, leku oso ona da. Daukagu hemen zugarriko tatamia, eta bakarri behar dugu goltsonetak eta judoko trajea. Judoko trajea ikusten duzune batzuk daukatela urdina eta beste batzuk txuria, hori da konpetitzeko. Bat ate behar da urdinez eta bestea txuriz, baina judo batekin judo egiteko nahikoa da. Entrenatzaileak lan handia egiten du judo taldean, baina berak bakarrik ez. Kirolo praktikatzen duten gaztetxoek ere euren ikuspuntua kontatu digute. Zerk bultzatzen du gaztetxo bat kirolo praktikatzen hastera? Errespetua aurkariakiko eta besteekiko eta hola. Hona izateko euki behar da fisikoa, bero baita euki behar da bizioa, en plan, beste nalgunek ikusten ikasi behar da eta hola. Ite lehenengo beroketa txiki bat, gero normalen giltzak praktikatzea ditu teknika eta hola, eta gero burrukak, eta gero estiramendu bukatze duna. Lehenengo goizen pesajea egitea, eta orduan pixun arabera desberdintzea burrukalarik. Eta orduan gero iteia pixun arabera konbatek, segun zenba jende da, oktabok eta kuartok eta hola. Gero bukatzeanen, txapelketa guzti bukatzeanen sari banaketa egitea, baina ez dena bat egiten, ez da autokia. Normalen, oktabo esetatik lau konbate izatea, eta gero galtze bazu repeskak eta hola egite, segun. Ni 5 urteekin hasi nintzen judo egiten, eta gutxi era oain arte, eta egunero entrenatzen da pixka fuerte jartzeko eta hola haitu nahiz judo nintzen. Bastante ona, aldatetik fisiko bastante ona lortu eta iteite unariketakin da konforme gatzen ez. Guk adidez Tolosean ite dugu, asteazken ostiral eta astelenetan ordu terdi 2 ordu entrenatu, eta astearte eta ostegunetan ordu bete gimnasio. Pixkat pixua mantenduen batzu, porque nire launak esan dizuen duzela konpetitzeko pixiu baten sartu bazut, ez baldin bazetzea sartzen ez dizu duzten konpetitzen.
eta pixu hortan mantendu dazu. Hauek, eusteko eta ez da kale burruka ez dela, adidez hemen eutxin bazu, judon importantena agarrea. Orduan, jakin bazu bestea manejatzen eta alde batetik bestea muitzen espazio lortzeko eta giltzak sartzeko. Lurra erortzea, baina ja urtekin, 5 urteetatik goazen gutxi horera, akostumbratu zera lurra erortzea, eta ez duzu minek hartzen. Judo Tolosan erortzeko fabrikauta da, osea, beran berezitasuna azka, baina sin mas. Bestela beste eta mitean, normal erortzea eta aguantatzea, esatana. Gaztetxoen ikuspuntua bakarrik ez, aurren ikuspuntua ere ikusi nahi izan dugu. Ni 7 urtekin, eta ni 5. Orain dela 3 urte hasi nintzen. Ni orain dela urte bat hasi nintzen, ja laizter 2 urte ingoitut judo nahola, eta ni oso guztua nabil. Ni igeriketan nabil, eta bukatutako beti ikuste etortzen nintzen. Azkenen inbidia hartu nun eta apuntatu nintzen. Ni gurasok esan ziaten judo zehola eta ni apuntatzeko asmoa nun. Iteite usaltot, korrika eta gero burrukak. Tarteka urtero kompetizio batzuk iteiteu eta denak kompetizio bukatze daunen 10 puntu emateizkigu eta depende ze lekutan ite deun medaiako kopako emateizkiguten. Nik horia dakat 3dan. Nik naranjo horia, baina gaur lortuko den naranja. Bueno, ni apuntatu nitzanen gutxi zeuden, baina hola azken nahiko apuntatzen nahi dira. Judo munduan murgildu gara gaurkoan. Mundu ez ezaguna askorentzat. Ezagutu nahi duenak ordea, badu aukera kiroldegian. Judolariek eskuzabalik hartzen dituzte bisitariak. My life would be so blessed. 2 years ago, when you left all that debris, who would have known he would leave everything I need? He's the guy that you should feel sorry for. He had the world, but he thought